Uxa Ostolaza naiz, 23 urte dazkat, eta hau nere bigarren denboraldia da Laura Alkutxa taldean. ez da git. Bizikletan barruan igual esango nun igotzia. Eta... pertsona bezala, ez da git. Saiatua naizela igual, ez da git. Bizikletan entrenamendu on batin, pintxo bat hartzea gelditu talekoekin, eta gero arratzaldian malekoian zerbeza bat hartu. Kafia. Triatloia. Mobil gabe. Ez dakit. Igual tal... Ez dakit. Talekide batena, igual. Hotza baina urik gabe. Okerro, garmina bateri gabe. Amar urte onda ez irabazi inoiz. Ez dutxatzea.